De subientziak intzau, heldu da Jon Pajot eta Jakes Esnalen audientziak burutu direlakotz maiatzaren 13-19. Begitzere topo egin dugulakotz jarrera oso erasoko joaten aintzinean fiskaltza antiterrorista eta parketearen aintzinean. Orduan gaurko ekimena parketearen jokamoldea salatzeko egina da. Gaur egun oztopoa direlako benetan etxeratze pesoen etxeratze bidean eta bereziki Jon eta Jakesen askatzearen inguruan. 31 urte, 32 urte preso, nahikoa dela esateko eta behitz ere Macroni bere ardurak argitzan eskatzeko. Orduan hemen gaude eta hemendik ateratuak izan arte egongo gira. Eta bada blokeo bat, presoen buruz ez da deusio intzinatzen. Eta horrein berda hori igana hazi eta gauzak aldarazteko eta preso guztiak libratzeko. Bai, garrantzitsua da, erakustia, gizarte zibila ere hor dela laguntzeko, sustengatzeko, eta arazo hori ez dela bakarri presoen arazoa, eta ekiduziaren arazoa.